zer mozik azki? Oso ondo zer? Oso, bueno, oroar, San Juanen etorrera eta gau magiko asko. Ondo dau, bai. Parrandarako gau oso aproposak bezalde, baina aipatu nahi nuen... Bueno, gero berakizu txarrak erretzeko eta horre gauzek. Zua, Bai. San Juan zua, eta oso oroitzapen honak ekartzen dizkidala honek, bereziki, LH, DBH garaitan, aprobetxatzen nuelako guztiak apunteak zutara botatzeko. Nire ez dut egin inoiz hori. Ez? Beretan? Zu ez bada gorde, ez da? Etorkizun batean ere ikasten jarraitzeko, noski? Guk ikasturtea maitu bezalaxe. Gaur San Juan zua, hartu paper guztiak eta zutara bota. Eta ematen, segulako pena, ze orain, ikasketa plan berriekin eta gaztek bota garrizate dute zutara tableta. Eta ez dauka horrek, orduan, bueltatu da ella papera, mesedez. Eta gatozela gure lehiakideak, pasa barura, tableta zutara urtero, mesedez. Beñaduran erea, iartutan ora, aman eta perno. Opa, Eta hori igual. Epa! Ba, duen beste ariketa bat egingo dugu, badakizulako papeltzuetan sartzea zut hori. Bada, egunotarako. Zuk errena izune. Ados, txarra. Ikararen bat badako zut. Neure ikarak. Gure lankide bat badako zut. Lankide izena. Claro, dorduen erreten zu, eta ja, zure bizitzatik guatu ez. Ze botako dugu zutara, bainat? Ez dakit. Alokairuaren prezioa, adibidez? Ez. Alokairuaren prezioa? Oi, oso nongo zan. Bai. Izenen batzuk bai hortu. Baita ere? Ez ditu baipatuko, noski, baina. Nire azuek ere? Izenen batzuk, azal naranji eta doien batzuk eta. Horia, eta bar. Horrekosun. Zuek apunteak eta bai garai batean, ez da? Bai, geritu. Nik dara botatzen hon, bai. Eta tesia? Aber nola bukatzen da. Ja, horrela dugu bukatu, eta gero zutara botatzen. Ez, enkuadernatu eta gorde. Titulua bai bintzat. Bai, Mihilu zen. Ze kurrikuluma, hau zutara botatzeko ere lana behar genuke. 14. saioa, gurean 14 saio, 6.500 euro. Pilatuta. Egia da, zutara botatzeko zakurik ez daukagula. Momentuz ez. Momentuz ez dugu irabazi. Baina esango nuke, noskita 14 saioak emate duten ikasketa prozesu horri esker ere, ari garela fintzen, Bai. Bueno, eukio baten bat. Gero eta hobeto egiten. Eroglifiko kaskatzitugu, komodina lortetu batzutan. Somatzen duzue? Gertuago egon litekela? Ez. Baina ala ere gustora zaudete. Oso. Ba, eutxi horri dikote animo eta zorte hon. Iartetan nora zemo duz? Ondo. Ongit horri? Eskerrik asko. Zuek igual harrapatu duzue tabletak zutara botatzeko itura hori? Ez. Zuek papera? Bai. Bueno. Ala tokatu zitzaizuen. Tableta gainera. Bueno, saioak aurrera egiten dute, iartetan nora eta ere oso hau ja. Bai. Bai, gure artien, hobeto. Ondo. Iart, zeo zer erretzekutan zure bizitik? Ez da gite. Zago ezer? Dena ondo? Dana dago ondo momentuz? Bueno, igual izenen bat, bai. Baita ere, Baina ez, ondo, bai. Ondo, nora? Bueno, gerrak orokorra izan alda. Munduarentzat izan alda, klaro. Hori bai. Nora zer? Erreko zenuke? Ni idea. Injustiziak igual. Hombre, hasita. Misen diskurtsoa garai batean, ez da? Ni bakearen alde eta... Sokatirako do erlojua. Zeo zer dago, eta... Bai, baita. Ondo? Gaur ze asmo, Iart, nora? Segitzia baita. Bai. Beste programa txuet. Ia final albada, eta dirutxue lortu. Momentuz dirutxue lortu bari. Hori bai. Ondo. Ba, ongi etorri zuek. Eskerrik asko. Eta gurean, estreinakoz. Aman eta Telmo, Gabon, zer moduz? Gabon. Zuizarete, erne, Tejeria tarrak. Oida, bai. Ni Telleria Tolosarra, Telmo zu? Tejeria Tolosarra. Tejeria Tolosarra. Tolosatik Telmo, Amanezu? Iruratik. Iruratik. Eta gertu gara, senidezan ere, zer gara? Lehenguzu. Lehenguzuak? Ondo. Lehenguzuen arteko, bigote politak izaten dira, Nork ekarri du nor? Nola izan da hau? Amanek nahi. Bai. Nolatan Amanek, konta iguzu? Ba, behin farra baten bazdakit. Idea sortu zitzaiten da. Lehenguzu bazkariren bat, edo... Ez, juergan, kalen topatu eta... Ondo, topo egite duzu zen ere, horrek esan nahi du, aritzen zaretela, parrandan. Bai. Bastante. Ikasten ere bai, Amane, zertan? Erizaintza. Erizaintza, eta non? Extremaduran. Extremaduran, zara? Egira? Plasentzia. Ondo, gero John Mayaren kontrako bidea, ezta? Batzuk etorri egin ziren, beste batzu joan egiten dira. Zemaiaren urtean? Bigarrena. Oso ondota? Ustoa. Fin ari gara? Bai, ondo. Telmo zu? Nik ingenieritza mekanikoa. Non? Hementxe Ordizin. Bale. Ez dago exotikotasunik, zentortan. Eta zea, asmo, miluzera etorri, zakua irabaziko bagenu. Horrela, ametsa hundienak ona mai gainera ekarrita, Amane?
Ba, nik bidai guai bat ingo nu. Bidai guai bat, Bai. Nora? Para guai, adibidez. Ba, estatu batzuta, ez dakit. Guai, bai. Bai. Estatu batuak ondo. Adibidez. Bueno, eta igual izen emat zutara bota berriz ere. Bertatik bertara. Zer mozu? Nik auto bat. Bai. Bai, duela urte bete karnetakin, baina kotxe falta. Ja, hori ez dute azaltzen, ez da? Gidoi benaterata gero, autoa behar izatu dira, noski. Zehari gara, gurasonetik tiraka igual? Ez, gurasona ezin de, segurua dalata, eta orduan izebana batzutan. Bueno, zeize bari bostako lazai gantza, seguruak. Nire erabili lazai. Bueno, ametxe batzu beteko dira, seguru, lehenbizikoan mi luzera etortzea, bera. Bai. Gozatu, Animo baikote sorte hon. Ongi etorri! Erabilita ematen du, Bai, za? Mi luzako zakuan, adi! Amazazpi mila berreun da berrogeita marreuro! Ondian? Ondo? Sondo. Eta publikoa. Gazteizarrak, gure laguna gaur. Ongi etorri. Olabide ikastoratik. Egin barromen dute, ernai ikasi daia, saloura, Bai? 3 egunerako. Eta tartean bidaia. Joan, Ai! zapaldu salou eta buelta. Esan diet, zorionez, salou ezagutzeko horrela, egun gehiagik ere zela behar. Gau batekin nahikoa da, beraz animo. Ui, ba, ongi etorri. Bai, Bueno, noski. mi luzen denpora gehiago pasatuko dute. Ederto, Aman eta Telmo, zutara, ez dugu batako humore ona, eta lanerako dugu, bai. Zer, zeuentzat, ze proba, potokumeak triboren bernak edo ikusi-makusi? Potokumeak. Osondo, minatetan ereantzat... Ikusi-makusi. Triboren berbak, iartetan hora bentzat, nik, Ba, beinatetan ere ikusi-makusi, begizeko sondo zabaldu, ilapaindegian zer, gustora egon gara gaur nerea zuta bizok. Ba, joder, mora pila bat gaur, bai, denetarekin. Bai, nabari da, Sondo. Dinot, oso guapa zauz? Bainatzu ere ondo, Ni primera. Ilapainketa batetik sortzira didanok? Xampua, ile gogortzailea, orrazia, guraizeak, lehorgailua, lisaburdina, bizarra itzurra, ilea mosteko makina. Lehorgailua, Bi? bizarra itzurra, Zazpi. xampua, Bat. guraizeak, 3. orrazia, 3. ilea mosteko makina. 8? Ile gogortzailea, Bi? lisaburdina, 7? lehorgailua, 5. bizarra itzurra, Zazpi. xampua, Bat. guraizeak, 3. orrazia, 3. ilea mosteko makina. 8? Ile gogortzailea, Bi? lisaburdina. 5? Ai! Lehorgailua, 5. bizarra itzurra, Zazpi. xampua, Bat. guraizeak, 4. orrazia, 3. ilea mosteko makina. 8. Ile gogortzailea, Hortxe zegoen, Hortxe zegoen! Falta izan dizkigu puntak, zaten da ez da, oso no? 60 puntu, tono puntua bai. Iartetan ora, puntu gozez. Bai. Bueno, gozea oro har, taula honetan, gozo datorreta. Hemetxe berbak, eta gozen jatera, denbora iart, Lapurdiko arrain zopa. Axoa. Lapurdiko arrain zopa, nora? Tripota. Lapurdiko arrain zopa, Txoroa. txoroa. Ardikiz egindako estebetea. Tripota. Lapurdiko arrain zopa, Txoroa. ardikiz egindako estebetea. Mondejua. Bai. Ahari zikiratua. Pantxineta. Ora, Lapurdiko arrain zopa, Txoroa. ardikiz egindako estebetea. Mondejua. Ahari zikiratua. Tripota. Lapurdiko arrain zopa, Txoroa. ardikiz egindako estebetea. Mondejua. Ahari zikiratua. Zikiroa. Noski, txal gixatua. Pantxineta. Lapurdiko arrain zopa, Txoroa. ardikiz egindako estebetea. Mondejua. Ahari zikiratua. Zikiroa. Txal gixatua. Tripota. Lapurdiko arrain zopa. Pantxinetan, postrea, gozoa. Hojaldrea eta krema eta... Beti ikulan eskatzet, orduan. Ja. gong eta hutsa, punturik ez. Oh!
Tripa utxik. Aman eta Telmo. Bueno, esan dugu Telmo Tolosarra. Bai. Bueno, beste Tolosa baten egonda. Tuluzen egonda txirritatxo. Bueno, esan dugu Amanek eta Telmok plan asko dituzte leuderako. Txirritatxope bai, Baira. Amane, Telmo, hauek, zuen hitzak, oinak. Amane, zeu hasita. Asteburuan hartu. Genuen. Bufeta zuen. Hotela. Nahi beste kafe, nahi beste. Gazta. Bizkotxo eta. Nutella. Urdai azpikoa eta. Gazta. Platano eta. Nutella. Tripa betetzen adilak. Gara. Jakin da doainik. Dela. Ondo, bueno. Bueno. Kombinazioak, ez da? Urdai azpikoa eta gazta hor, hobeto. Pare bat akatz, akaso? Bai. Oie, txek, ondo. Irudai puntu. Egia esan, bufeta parean jarritakoan zenbat inientzio, ilazki. Kusi, hartu. Zer zara, frutadune? Ni abiatu frutatik. Ez dut ulertzen, bueno, bai. Osaltzeko? Dinot, horren beste lauzeus da batzuk frutera parkatu. Azteko fruta. Bueno, vale. Zebat etxeko lanak egiteko. Bueno, venga. Gero gazia eta gero gozoa. Bai. Baina... Libre, gainera. Saltxitxetxuek. Rotzak. Ondo. Igual hori guztia aterako da, nintxiotan. Bufet libre hartu leguan mesedez, iartetan ora bestaldean, lebiziko ronda. Ondarribia zarautzen. Puto behar dituguta. Animo. Demora. Zapaldu, bota, jaurti. Bai, zer da? Zaborra bota. Zer da? Zaborrontzia. Bai. Oi askoa. Ez? Olloa. Ez? Ostruka. Ez, flamenkoa. Ez? Bestea? Ostruka. Flamenkoa. Ostruka. Ez. Indio jarra. Ez da ere? Ai. Antxu. Txuria. Nerea, beste zer egiten du horrek? Indio jarra. Hor, begira. Zer da tripa? Kangurua. Ez? Koala. Ez. Zer da hori? Zena banga. Txuria. Zapata. Txuria. Zapata, oina. Hirugarren barkatu, bien artean hau. Oinarekin dugu. Jan, bufeta. Jangelan. Ez, Jangelan? jangelan bilagun jaten. Bikasle, ikasle. Bi hau, jangelan jaten. Eta demora da, Oina. Baina azkar? Oin indio jarra. Ez. Oin bakarrian. Zik oina. Alegin du da, ondo nerea. Bai, umiek ekartzen da. Barixera joan. Ume bat ekarri. Claro. Zikoina, bai. Zikoina Pariserat umiek ekarri. Horian mokoan hartuta. Indio jarra, pabu, Bai. Pabo batu taberna batera. Epa, Pabo batu taberna batera, deitzen hau. Segula da. Txarra bat. Baina puntu! San Juan atiez. Ezki da. A ver, San Juan atiez. Egin duzu txiste hori zutara gota. Ez. Kontatuko. Noski ba. Bai, entzun nahi. Iarte nora, zehari gara horrenik ere bueltaka. Aztu pasatakoa, Bai, hori. Etorkizuna idazteko dago, eta hartu leguan, mesedez. Aman eta Telmo bestaldean. Bikote pota, Bai. Proposaren abeldurri gabe. Demora? Ondo? Tripa. Bai. Aurdun. Bai. Biskik. Bai? Bikiak. Atera. Bizkien erditzea. Atera, konkretuki. Erditzea. Jaio, bai, ondo. Totolatik. Bokata. Festa. Bai. Bokata Bokata. jan. Afal ostea. Festa. Festa. Lotu kontzeptuak. Festa eta gero Ahoa, bokata. Murtxikatu. Taloa, buruma, kebapa, Kebapa, oso ondo. zaldia, Ez. Dromedarioa. Ez. zezena, Ez. Baina ikusi nola dagoen. ez, Iartzuk ere, zurea egin. inurria, zizarea, txingurria, barea, Eta? barraskilloa. Bai, Ondo? Ondo. Guk hori, lehenengora buelta egina bikiak jaio, ez dakit. Ja, bai. Jaiota, Telmo, atera. Zuze egunetan atera zinen. Jo erditu esan dut, Ondo. Ondo. Baina jaio behar genuen, Bai, barkatu. Alere, kontu zen, Telmo? Bai. Eta arrastaka, baina iritsi gara, 70 puntu basando! Oso ondo.
Zuen zer moduz, etxean eta aritzen zarete? Bai, aitu geha bai. Atzo Bai, haitu ginen pixat, Entrenatuta datoz. Bai. Eta veteranoak bestaldean. Ondo atera goa, seguru. Hartu lekua bitaldeek. Eta guazen ba, 3. errondara. Hortxe kontzeptuak. Demora. Nehar ez balkoak, makarrak. Malkoak. Makarrak kendu, makarrak garbitu. Nola da kinua, mane? Malkoak Skincare, kendu. morning routine. Lentillak jarri, lentillak kendu, makarrak zabaldu. Ez. Nola egiten da? Zintze egin. Bueno, ez. Malkoak kendu. Ez, Hautsak bigarna. kendu. Zuritu, patata zuritu. Mandolina batekin? Ez. Zuetzat, Ez? sua. Pospolo bat piztu. Oso, no? Beisbolean jokatu. Ze kirol? Beisbola? Ez. Kicking ball. Golfa, softball. golfa. Ez. Ez. Futbol. Ez. Hokeia. Bai, Bi lagun hokeia Bi jolasten. kirolari hokeia jolasten. Eta porteria Hokeian, pelota behatzen. tantoan sartu. Vale. Atezainak zer? Batek egin du. Atezainak gelditu du. Bai, Bai. ondo. Eta lehenbizikoa? Makarrak kendu. Ez. Nagia gatera. Azulekue. Bai, igual nagiak atera eta gero makarrak kendu ere egiten dira, baina. Nagiak kentzerena. Bai. Zuk ezaukazu, edo igual nagiak ateratzen duzu horrela. Ni makarrak kenduta, listo, nagiak kendu ditu. Bueno, basta ondo. Bai. Bi, berdina puntu. Ondo. Eroglifikoak. Erogliok ez dauka planik oporretarako. Baina... Erogliok ez dauka norekin joan oporretan. Baina nahi du. Eroglio bakarrik alda. Bai. Nahi du, bale, Nahi du. Ados, ados. Nik ez dago planik bakarrik nuen. Eroglio, bizitzeko da. Baina, Bueno, Nerea, kontu eda. Zue joan goztinak tekete, berarekin oporretara? Errexak hartzen baitu, bai. Nola bale. portatzen dan arabera. Txea, baldintza ez. Pensatuko Bueno, dut. kontu eda katuarekin bezin dela joan. Ez diotelako usten katua eramaten. Bueno, aserre dau. Bola intzaio. Vale, drama, bainat Nerea, eroglifikoak. Animo. Lehenengoa denpora. Txapelketa irabazi du. Ezkurdiak. Ezkurdiak. Vale! Ona, Eskurrak ikusten ditugu, eta leididi barruen, eskurdiak die. Ederto? Eskurdiak. zoriona, Josebari. Bueno, ya Bueno, binakatu, bai, irabazi zuen. Ondo bigote. Vale, bigarrena, denpora. Esaldi hori jarri behar da. Garfio. Ez, euskeraz. Garfio? Euskaraz. Buazakit. Eta gero? Txe-txe. Osatu? Txe. Txe? Artean. Txe artean, baderantzuna esati? Artean. Esaldi hori behar da? Txe artean? Aurretik zer? Esaldi hori. Hori behar da. Koma artean. Koma txe artean. Koma txe artean. Kako kapitaina. Kako kapitaina. Kako. Peter Pan, kako kapitaina. Kako txe artean. Kako txen artean. Ez guaz behakin oporretan, Ez. Ez. Edo bietako bat, erdia bagarrik asmatu da. Ondo, berroi da puntu. Eroglio bakarrik zeus momentuz. Iartetan ora, ia adoptatzen duten, oporretarako. Zuen kuadrilla non dengo gozan, be, bai, haue. Bai, seguro. Bai, seguro. Bai. Bai, erraza jarri ezkero esan zuek. Bueno, Beti bai. ia, beti zeo zer eskatzen honek. Lehenengo eroglifikoa denpora. Zure anaiak badirudi. Pebeia. Ez. Pebaia. Ia, Txal- Beia. zer da? Txekorra, Bale, egin ariketa? txakorra, Vale. pentsakorra. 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 Bai. Peletran, txekorra. Hori agaitxik aldatzen du, txakorra, pentsakorra. Oso ondo. Anairik baduzu ezuek? Aizpa. Nik bia nahi. Eta pentsakorra dira nora? Maitasuna Dario. Harreman horri. Bigarren eroglifikoa denpora. Gipuzkoan dago. Pinotxo. Egia, no? Bigarrena. Bai. Egia. Bai. Ai. Nor dago ikue? Egia bai. Egia. Gipuzkoan dago? Egia, herri bat. Egia bai. Ezagit. Alegia. Al Pacino.
Miluzerekin Al Pacinoren DVD honenak oparitu beharko genituzke, bere pelikula honenekin. Inok ez dakilako norda, oso aktore hona da. Oso, no? Eta egia, Pinotxo gezurretan, sudurra zitxe eta gezurra zanbarik egia. Egia. Bitik bat, zuek ere 50 puntu animo. Gero, aipatu dizuta, deportara bakarri joatearena, erogliok egin ezake hori. Beti izan du zalantza, ondartza ingurutara eta joate mazara, bizkarrean krema nola eman, kasu hortan. Aurrez. Bai, bizkarrik ezin zaio eman. Bueno, hau lan, eta gero atzetik. Eta gero beti geratzen da, hemen... Hori ba, bakarrik zazenean, ez dakit. Bueno, igual da launak egiteko aitzakia, izu, barkatu? Gero badakizu kotxi garbitzeko benetan nabil, olako manopola batzuta hauz. Eta horrekin? Bai. Hau txakentzeko hor bataten bazun. Hau zondo. Launik egin beharri gabe, noski? Launik egin bari. Ze hori egiten baduzu, eta izu inor gerturatuko, noski? Lasaitasuna nahi bazu, ba... Hostia, aukera. Aman eta elmo, eroglifikoek zer? Zer guztukuk seguru. Denetarik, Lehen guztu baskari baten, eroglio zuekin ze guztu hongo zan isilik eskina baten. Bueno, ikusiko dugu. Isilik ez dituz. Lehenengoa, denpara. Urtero jarraitzen ditut. Estropadak. Oso ondo. Estoparen seinalea satituta ikusten dugu. Op, tartien erre hori, estrop. Eta pa. Musua umen izkeran, eta dak, Durangoko azokak pluralean. Estropadak, oso ondo. Baleak zarete, zuek? Bueno, ez asko. Egia zanez. Bueno. Bigarrena, denpora. Ez zaitezte izan hain. Zein da hori? Dali. Ez. Ti da... Bai? Tis... Bai? Cervantes, no? Bai? Cervanteak. Zer, pentsatzen, itxasoa, ez zer... Itxasoa, Cervantes. No, zer egiten egin behar da, nola dio? Tiak. Tiak, bai? Bueno, badaukat alin... Amasei garren mendeko. Cervantes, gazteleaz hitz egiten digu eroglifikoetan. Itxasoari mar. Mar, tiak. Mr. Binek ingelesez hitz egiten duelako, eta teari ti deitzen dira marmartiak. Xiba marmarka eurako orain. Lehenbiziko sartu da, ondo, berreita gar puntu. Animo! Marmarrik ez orain ilazki. Opa, gazteiz, entzun ezagun, Biruzek eskuaren deia dara. Aurrera! Biruzeko eskua! Beina narrurruna. Kondo! Beina dela nerea, puntuak omoina denetik behar dugu. Dena. Bai, ez deuke gaizki. Animo? Gaizki ez nago, baina... Komodinarekin, hobeto? Bai, ez da. Gaizki ez nago, baina... Hauetako zein musikaletakoa da? Argazkia, operako mamua, Moulin Rouge, Miserableak edo Cats. Operako mamua. Bai, ez da. Oso ondo. Eme bakarti horri, zer gaituko diogu? Bat, adibidez. Bat? Mordo bat, ondo. Aurrera, eta entzun. Ondo, Gazteiz. Erritmoa topatu nahian, nola izena du, Merina Grisen kantu honek? Lotu zure oroitzapenak, lotu zure txalupak, lotu zure txakurrak, lotu zure lokarriak. Lotu zure txakurrak? Lotu zure txakurrak. Ondo. Ondo. Bokala? Eta horrera? Zenbat jokalari izan ditzake gehienez Hondartza futboleko talde bakoitzak? 5, 6, 7, 8... Txoine? Zaltzu. 6. 7. 8. Bost. Playeruak. Bokalik ez? Eta aurrera, Beñat, nerea, hauetako noren bertsioa sortu digu, adimentxo handiak. Nire herrian birotz leinua, arraun horru bihotz kadaren oiua.
Kebo Agirretxea, Gontzal Mendibil, Benito Lertxundi, Urko. Benito Lertxundi? Benito Lertxundi. Ere gerrian, Mirotz leinua. Mirotzak oso ondo. arraun horru biozkadaren oiua. Bokala? Bokala? I. Gaizkia nago, baina... Jarraitze dugu, bai. Ba, azken erronda, Zein aplikazioaren logoa da argazikoa? Tinder. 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 Ondo. Bokala? O? Ordu bajuetan dau. Bai, gainbera, bai. Bueno. Neuk zabaldu behar dudanean. Justo oraintxe. Gaizkienago, baina... Bustitzekoa. Bai, Udaberriko katarroa, mukizapia bustitzekoa. Eta horrela aurpegi hori, baina... Iartetan ora, eutxi, zegoenari. Bigarneskoak dio, Donald Trump zuntxi ezina da. Ideiak, San Juan Zurako. Zein urtetan gertatu zen Prestige petrolio ontziaren ondamendia? 2002, 2004, 2006, 2008. 2008. Zeu seguru. Errebotea? 2006. Errebotea? 2002? Bai. Ondo. Bokala? A. Iartetan ora, entzun, adi. Nola dute izena kantuan entzun ditugun humoristek? Boca Beats, Doritos Sound, Musichetos, Jaja Fritos. Boca Beats. Kaso horretan, iturrian zer dago, Red Bull edo... Euskalo, bertxi horretan ez dakit. Bokala, bikote? Animo? Aurrera! Nola du izena argazkiko Kataluniako txano tipikoak? Boneta, kalzot, eskalibada, barretina. Bai? Boneta. Boneta. Errotea? Barretina. Eski... Claro, zuek karnabalatan dara biltzen zuilez txapeldanak Bai, ba. mundukuek, ja adituak zari horretan. Ondo. Bokala, bikote? Ere, badute. Seguro barretina badako zuen entzu. Bai. Zema txapeldako zuzu. Denak. Danak. I. Irik ez dau, arrastu edabe bai. Iart, nora aurrera. Entzun. Banorena da entzun dugun Jump abestia. Van Halen. Oso ondo. Bikain. Ondo, nora. Eta beste bokal bat? Bai. Eta, azken erronda edo saiakera? Azken erronda? Azken erronda. Venga, utxi, Ondorengoetatik zehazmatu zuen Felix Hoffmanek 1887 urtean. Ibuprofenoa, imprenta, aspirina, Viagra. Bai, ibuprofenoa. Errotea? Aspirina. Oso ona. Bai? Laurete. Ibuprofenoa nik ezin nahi bizi, aspirin izan una, imprenta, Viagra. Eta ez bokatu, ez? Bokala? Eta, saiakera, aman etelmo, sekulako aukera, komedina eskuratzeko. No seke haula. Donald Trump zuntxi ezina da. Zer? Zer? Dordokek ere badute beren... Puztu haula. Gaizki. Igual izango da... Puntu haula. Ai, komodinik ez. Bueno, ea, komodina lortzen dugun. Animo, ikote, hirugarren eskua. Nola da posible ordu erdian izorratzea? Ze urtetan estrenatu zen Goinkale. Lehenbiziko irudiak hemen.
88an, 94an, 98an edo 2002an. Ziriak ziri, Goenkalen. 98. 94? Nik 18 urte. Gogoratzen dut, 18 urte bat. Bokala? A. Eta aurrera, entzun? Wow! Rem taldearen kantuak, nola du izena? Losing my mind, losing my habits, losing my religion, losing my love. Losing my mind. Losing my religion. Wow, ze temazo. Bokala? Aman eta Elmo? Disko hau erosi nuen, Bai. Bai. Horre ondo, Nola du izena argazkiko katuak? Garfield, Felix, Tom, Isidoro. Tom. Felix. Feliz, dekat. Zena katuak, bai. Errebotean azti, Bokala? I. Eta? Nahiko lan? Bai, ez. jarretzago. Aman eta Elmo? Maravilla, eta? Oso ona. The Killers taldea. Non sortua? Dublinen, Sydneyn, Las Vegasen, Toronton. Las Vegas. Oso ondo. Brandon Flowers. Bokala? Tipue. Horik Eta? ez? Eskatu nahi? Ez. Bazken errondara? Nola du izena Londres hiria zeharkatzen duen ibaiak? Danubio, Sena, Hudson, Tamesis. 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 Oso ondo. Arroia txerabide. Marrubia beti de... Bokala? Marrubia beti... Bono, nola da posible ordu erdian izorratzea? Marrubia beti... Zer? Bale, marrubia beti, dendatik etxera, bidean txartu. Gertatzen da, Una manera. Aile batzerako. Uste dut, Ondo? Ondo, inabikote. Marka, joetara guazan bidana begizeko ondo zabaldu, irurun galano begietako modina, begiak eta nereak iartzen nora beten damar, irurun demartako modina, Maek eta Telmo. Zein da zuzena proba erabaki horra? Bestak beste bikote bat agurtu beharko dugulako proba hau eta gero. Beñat, Nerea, zebok erantzuten hasi, lehenengo errondan adi, xakeko kontzeptuak dira. Mailua eta ingudea, hartzain matea, defentsa siciliarra, dama, andere gambitoa, txintxorroa, xake mate, pick and roll, endrokea, salduna, zoroaren matea. Endrokea. Go. Xake matea. Ezagunen, hau. Zalduna. L formako mugimendua egiten duen pieza. Beñat, Nerea? Bale. Andere gambitoa. Telesaila ere egin zioten da. Ireki eramota bata? Bai. Politzea telesaila, Bai. Iart, nora? Defentsa siciliarra. Zuzen. Aman etelmo? Dama. Erregina, alegia. Hartzain matea. Azken erantzun zuzena? Zoraren matea. Bai? Zuzen! Bai! Una berrita puntu, neska! Iart eta nora arna sartuta bigarren errondan. Zeus jainkoari buruzko baiestapenak dira. Zeruaren jainkoa da, tximista darama eskuan, Kronosen semea da, Kupido izenez ezaguna da, Poseidonen anaia da, edertasunaren jainkoa da, arrebarekin ezkondua dago, jainko erromatarra da, Troiako gerran agertu zen, Apoloren aita da, Diaz izenez ezaguna da. Tximista darama eskuan. Bai. Troiako. Troiako gerran agertu. Bai. Mito askotan agertzen da. Zeruaren jainkoa. Baita Olimpoko jaun daia bere.
Zaila inkoen, eta danana. Iart, nora? Jainko erromatarra. Greziarra da. Gai. Balioekidea Jupiter du. Amanet Elmo? Dias, ez, Cupido, ez. Ez. Kronos, Bai? Kronosen semea. Kronos eta Arrearena, bai? Arrebarekin ezkonduta. Erarekin. Edertasun jainkoa. Zer Robeto? Etxien ezagune. Bai, Ezagune. Ez dakit ba, Ez da Amanet batzu ziren. Elmo. Ez hori ez. Bikote? Poseidonen anaia. Bai. Apoloren aita. Azkena, komodina Komodina, daukazuen? bai, komodina. Dila, zuzan ez ezaguna, puntu. Hirugarren erronda, Amanet Elmo, zebek hasiko zarete. Urdin motak dira. Turkesa, ziana, elektrikoa, eskarlata, itxasurdina, kobaltoa, okrea, heraldikoa, amatista, akuamarina, prusiak urdina. Turkesa. Ziana. Urdinarria, bai? Elektrikoa. Segura? Amanet Elmo? Itxasurdina. Urdin iluna. Aquamarina. Ondo? Zepolitxe, akuamarina. Iart, nora? Heraldikoa. Ondo? Amanet Elmo? Okrea. Ez. Marroi gorrixka edo horiska da. Prusiako urdina. Iart, nora? Azken erantzun zuzena. Eskarlata. Gorri mota bat da. Bainat, nerea? Komodina. Peruko komodina. Kobaltoa, eta berroitar puntu. Kirioak dan kantanak, onara ganatu dira markagailuak, 250 bainat eta nerea. Iart, nora, irurogei ukiko dugu, larenda. 60, Amanek eta Telbok. Ikusi ditugu gorriak eta urdinak eta gainontzeko guztiak ere Iart eta nora hauxe azken saioa hirugarrena. Gertu izan dugu, sailkapena. Ja. Zer moduz? Zondo, nik txiki-txiketatik etorri nahi nun orduan. Begira. Zondo, Iart. Alegia, segia da, bueno, penak aipatzea aldera finalik ez dugu jokatu dirurik ez eta bar, baina amets hori bete dugu. Bai. Eta zer moduzko izan da esperientzia. Oso ona. Bai, pozik? Oso pozik. Nora, zer diozu? Bai, oen fastidauta, baina. Gazi gozo. Gogoratuko dugu, Iart hasi barritan ja ikusentzunezko komunikazioak eta ikasten, eta... Kazetaritza, bai. Eta kazetaritza, bueno, irraterako bideratuta apurtxu bet, baina telebista be barrutik ikusita gogoz, ezta? Bai. Ian astar ikusten zaitugu, beti bueltaka. Hori da. Nora, eskerrik asko tortziarren. Apa, bikote, esker! Aurrera final erditan, Beñat eta Nerea. Justu. Baina aurrera. Bai. Eta kontua eta, Amanet Elmo, zorionak. Eskerrik asko. Pozik ez da? Bai. Iritsi eta aurrera egitea. Bai. Hori izaten baita lehen helburuetako bat. A ber, zemuz. Bueno, eta helburuak betetzen hasita, finala jokatu eta zakua irabaztea, ezta? Bai, bueno, hola erresa dirudi, baina gero. Bai. Asmatu, Gero be bai, Telmo, oso Bai, erraza da. Eski. Eutxi. Badakizu orain zer datorren? Bai, sokatira. Sokatira. Beldurtuta edo? Piskategia zan. Bai. Beldurrik ez, errespetua. Errespetua eta bizkortasun aldela. Erantzuten Bai. zuek izango zarete eta lehenak. Hartu leku abitaldek eta goazen ba. Sokatirara. Debora, zein da Calvin Cordozar Brodus abeslariaren izen artistikoa? Paso. Snoop Dogg, ze hilabetetan ospatzen da Bilboko aste nagusia? Abuztun. Abuztuan. Eta ze mendetan izan ziren opioaren gerrak? 19. Oso ondo. Ze urtarotan ospatzen da Katalunian, kalsota da festa nagusia. Iraien. Neguan, Oi. nola zuen izena estatu batuarrak espaziora eraman zituen lehen proiektuak? Paso. Mercury, ze herrialdetan du jatorria Opel enpresak. Frantzia. Alemanian, ze udalerritako biztanlek dute hauts herrikoak ez izena. Paso. Soraluze, zein markak eskaintzen ditu kristal eta laranja boligrafoak? Bik. Bik.
Zenbat aurpegi dituzte paralelepipedoek? 20. 6. Zein herrialdetan hasi zen Arabiar Udaberria deiturikoa? Libia. Tunezen, zein musika talderena da filosofia aldaketak kanta? Kerobia. Beti mugan, ze hamarkadatan ireki zuten Futuroskop parkea? 80. Lauro gehi, Hego Amerikako ze herrialdetan dago Egaina udalerria? Argentina. Uruguain dago, ze koloretakoa izan ohi da Viagra pilula? Urdina. Ondo. Argentinako ze futbol talderi deitzen zaio Xeneizeak? Boca. Boca Juniors, oso ondo. Eta Iruñeko zein taldek abesten zuen Mierdas de Perro kanta? Kordatu. Tijuana in Blue. Italiako ze hiritan egiten dira Palio izeneko zaldi lasterketak? Siena. Oso ondo. Ze eraikin erlijioso mota da gaur egun Istanbulgo Santa Sofia? Eliza. Meskita. Arabako ze udalerritan antolatzen da berriz, musika eta ardoaren astea? Gasteiz. Eltziegon. Bizkaiko zein udalerrik du Ikea izeneko auzoa? Bilbo. Leioak, zein edariren aldaera da arabika? Kafea. Kafea. Ze prozesu kimiko behar duzu maionesa sortzeko? Emultsioa. Emultsioa. Ze herrialdetan dago Rif eskualdea? Alemania. Marokon, eta zein musika taldetako abeslari zen Mark Bolan hiltzenean? T-Rex. T-Rex! Taldean! Ondo, amanetelmo! Eusten! Zer moduz estrenue, Miluzen? Ondo, helburua beteta bentsa. Helburua beteta aurrera egin eta lekutxu hartu. Finala ezin, lehenengo egunien. Baina indartsu urrengoen, Veterano lanak eman da. Bai. Zegoen zain gu, Torri, Txik egin bali. Ondo! Nola baite gaurko saioa emultsionazioa lortu dugu. Bai. Ez da moztu. Eta finalera berriz. Inan ere, ondo. Zer ondo? Eta galdetu lehen, saio haseran, zakua iritsiko dela uste duzuta? Ez. Bueno, fede pixka bat beharko dugu, ez da? Batzutan gutxien espero ez zunean. Bai, hori izango da. Hoi estrategia. Asko espero. Bai, claro. Gaur iritsiko dira, jokoan ditugun... 17.450 €. Iritsiko dira. Gasteizko publikoa gaur egin ondo! Hora bide ikastolako laguna. Etxeko deialdi egingo diegu. Guk etxekuek aztakun ezer da, maitasuna. Erabatekoa. Baldintza gabea. Baldintza gabea. Bueno, baldintza zuek gu ikustean, oski. Bai. Hortik aurrera, ja. Bueno, bale. Bestela be bai. Bestela be bai. Ondo, zutanik, ze harreman daku? Maitasun harremana bai? Zalantzari gabe. Beinat nerea zuek maitasun harremana bai? Bai. Baina maitasun romantikoa? Maitasun romantikoa deitu dioguna. Horrekin egingo dugu jolas. Novela romantikoak. Vale. Txismorreo pentsatzen izango zala. Lastima, bainat. Maitasun romantiko, holan bizitza guztirako eta hori desera ikitzen gabiltezen geuzek, baina oso sartuta ditugunak gure burmuinetan. Bueno, gero nik aitortuko zutie, fikziorako gustatzen zait. Hala, nebure bizitzarako ez, baina... Gero bere izen jakin behar dozki, baina... Fikziorako asko gustatzen zait, hau. Erromantizismoaren kontu hau. Bainat nire erromantiko jarriko gara, finalean, sorte hononon. Literatura romantikoa edo novela arroxa landu duten idazleak dira. Den. Patricia Highsmith, bai doez? Ez dakit nordan. Rosamund Pilsler. Hau ere ez dakit zen, Ez. Ann Cleeves. Ba, bai. Ez. Nicholas Sparks. Ez tiro di. Jane Austen. Jane Austen. Mito sonatzei doina. Pues bai. Daniel Steele. Ez. R.L. Stein. Ez dakit nordan, venga, bai. Bea, bai. L. James. Bea, bai. Federico Bai. Bai, batakigu, bintzat. Mary Higgins Clark. Batakigu nordan. Colin Hoover. Pues por nombre, bai. Venga. Begiaztatu egingo dugu. Amargaitzi. Guztakatx. No pasatzeko adibidez, honea bakarrik. Bai, bai. Vale, bi hauek adibidez. Vale. Eta han. Eta Ann Cleeves, zagatik anez, claro. Bat ondo, joa, Nik uste Ann Cleeves badala. Bai, bakaitzen. Eta Patricia, zagatik anez. Eta Daniel,
Biarekin. Venga, eta baistatze dugu. Eta ja, pues... Joe... Bostakatz. Biak gaizki. Bai. Edo ez. Zituztean, Daniel. Daniel, Patricia... Eta pasatzagu Mary hau. Mary Higgins. Mary Higgins. Ja, zabez. Eta guauetako baten... Ai, eman diot. Eta Nikolas, ez dago zamutu. Ja. Bueno, Federico Moss. Ba, menazko hau segidan, Ja, kentzen dugu... Cullen. Cullen. Eta Nikolas, ez. Nauzten dago ez dela. Rosamunde jarri deu? Jartzen dugu. Bai. Ba. Bai. Ya está. Zista. Ez dakigu. Bakarra ezagutzen dugu, orduan beste guztia, boleo. Bai. Federico Mocha. Federico Mocha ezan 300 metros sobre el cielo. 3 metros sobre el 3 metros sobre el cielo. Bueno, 300, batzu gehiago. Eta besteak ez dakit. Ez que ez dakigu ez der. Zerte zertasun atuan. La denbora pasa. Denbora, bainatzen nire aurrezko galdera. Eleberri gehien argitaratu dituzten biak dira, denbora. Motxean ikustea bai. ez. Eta bestea boleo. Eta bestia, Dora Katona, Zutona Daitona. Daniel Steele, Steele. Hala. Ze zaila. Federico Mocha bai. Ezagutzagun bakarra, osea... Eta, segun guztokue? Ez. Bueno. Begira, giltzarrapoak zubietan jartzearen fenomenon eragin zuzena dute bere eleberri. Ba... Harreman hau betiko izango da, eta gero joan egin behar Parisera, giltzarrapoak entzera, eta... Bai. Zer da betiko? Bezki, gure galaxia ez da betiko. Zuan? Ostra. Esne bideak Andromedagaz txokatu behar du, egunen baten. Ez da ezer betiko. Etxean ere tensio, orain bona, gurea bai, ez da, edo? Urte asko barru. Filosofia, joe. Jane Austen, bai? Generoan aintzindarietako bat, zentzua eta sentiberatasuna. Eleberriak klasikoa, esaterako. Beste gune pelikuli ikusi nuen berriz. Sense and Sensibility, oso politxe da. Polita. Rosamund Pilcher. Nik irakurri dut hau, da liburu oso politak dire. Bai? Bueno, eta ikusteko aukera ere bai, bereziki emankorra izan baita, telebista moldaketetan. 100 filmetik gora dira. Buscadores de Conchas edo, buruz nabil, aurrako liburu zoragarri ez familiako harreman batzuna, oso politxe. E.L. James. Erika Leonard James. Zer? Ez dakizten da. Bai? 50 itzala ipatuzkero. Great. Vale. Bai. Bueno, eleberri romantiko eta erotiko. Bueno, romantiko. R.L. Stein, ez eskueremuan, zuzena da? Aurren Stephen Kinga dela, diote. Utzikarak, Fear Street... Oik, bai, ez da? Utzikarak, pesadillas? Pesadillas? Ez dakizten da. Beldurrezko zerak, ez, Ez. Ez mestantzana. Guarra batu gintuen. Zuma, eta ametsa gizo, ero? Patricia Highsmith. Ez eskueremuan oso idazle ezaguna da. Suspensea izan baitzen bere obraren ardatza. Bai. Strangers in a Train, eleberria beste. Eta gero lan handia egin zuen honek armariotik atara zan, bere sasoian bebai, eta oso nada Highsmith. Ondo. Colin Hoover, ez eskueremuan. Zuzena da? Baiezko behar genuen Colin Hoover, Daniel Steele eta Nicholas Sparks idazlekin batera. Anne Cliffsek aldiz, misterio eta krimen historioak idazten ditu. Mary Higgins, eskorentzat suspentsearen erregina. Oie, txek. Bueno. 300 euro? Bueno. Bainat nerea miluzera etorri 300 euro? Eki. San Juanatan Zoratu. gastatzeko. Dirua ez dago erreko. Dirua ez dugu erreko. Zutan behintzatez. Urrezko galdera, ia 300 horiek 1000 euro bihurtzen diren? Galdetu duguna da eleberri gehien argitaratu dituzten biak zeintzuk diren. Daniel Steele, aukeren artean. Bai? 175 eleberri argitaratu ditu. Adi, 2024an
7 eleberri argitaratu zituen. Denak onak ez da posible, ez da? Ez da posible. Nik gurasun etxerita badakote honek. Ez da tirakurri joiz? Emankorra? Emankorra. Izango dira, bestela. Ez da Jon Arretxe bakarra izango. Muxu bat? 1000 euro jokoan. Federico Motxia, 1000 euro. Banatuko ditugu, baina Nerea? Bai? Bai. Ez da inber genuen, okazu bat? Baina, Nerea! Kopuru politak, €6.000 euro. Jarrai bezala zakuarekin duzuen erromantze honek. Horreno zaiban gehiago,